Badago jende bat, aitaren egun ospatzaren aurka agertzen dana, familia guztietan, edo aur guztiek ez dutelako aita bat, ez? Arrazoi diferentegatik, bai aita hori hiltzaielako, bai familia homoparentalak dialako, ama bakarrak dialako, arrazoiak asko izan daitezke. Orduan, polemikaren alde batek zion, zergatik ospatu aitaren eguna, eta ume batzuk ez egon inkluituta edo barneratuta egun hontan, familiaren eguna ospatu ezakegunean, ez? Baina, klaro, beste batzuk, defendatzaile sutsuak dira, eta ez aitaren egun ospatu behar da, eta punto. Orduan, topatu dut bideo bat, Omaira izeneko emakume batek TikTokera jo duna, imaginatzen de beste saire sozialetara ere joko zula, bere kasuan bereari aita 5 urterekin hiltzaion, eta aitaren egunean, bere familiak erabakizun, hilerrira loreak eramatea egun hortan. Eta eskolan, aitaren egunerako ospatzeko egiten zan opari hori, amarentzat. Izatea, etxean, amak zeukalako, gurasotasun guztia, ez, kasu hortan. Eta gainera, bere kasuan, bera bikote homosexual batean dago, seme-alaba dituzte, eta 2 ama dira. Eta orduan zitezun, gure familian, gure aurrek ulertzen dute, beraiek aita bat ez duten arren, beste aurrek badutela, eta beraien artean erabaki dutela, amaren egunean ametako bati oparia egitea, eta aitaren egunean beste amari oparia egitea. Hori dala bere familian hartuan erabakia, eta orduan etzun ulertzen sortuen polemika guztiaz esatezun. Bai, klaro, baina eski olazten bagera familiaren eguna, eski aur guztiek igual ez dute familiarik, edo aur guztiek ez dute amarik, edo nolabait beti egongo dela moduren bat, baten bat ez izateko parte.